Aztarna solidarioa, Gipuzkoa. Eta ordu biak eta 6 minutu ditugunean entzuleok lehenik eta behin salto egin nahi dugu pasaden astera. Gogoan izango duzue, gurekin izan genuen Kutxa Fundazioko Gipuzkoa Kutxa Solidarioko kide Elena Rosales Martinek, esan zigula sasoia ongi bukatuko honela, nolabaiteko erronkarekin. Eta esango dizuet, erronka zain, plazer hutsa badela guretzako eta sentipena daukagu egun aberasgarria izango dela, baina lehenik eta behin Elena Rosales Martin bera gurtuko dugu. Kaixo, Elena, zer moduz? Kaixo, ondo hemen, itxoiten eta pixkatu urduri, akaso. Bueno, gaur urduri esan dugulako badugula gai berezi bat esku artean. Gogorekarreko dugu zein zen pasaden asteko erronka hori, baina lehenik eta behin esan behar Aitor Bedialauneta arrate daukagula gurekin, Elena. Nahi duzuzuk sakonago aurkeztu Aitor? Bueno, Aitor daukagu Euskal Gorrak federazioaren zuzendari, bera, azkenean Euskadi mailan dagoen pertsona gorren erakundea bagiratzen du, eta etorri da gaur gurekin egotea, eta pixkat aldarrikatzea, hain soinutik hain gertu dagoen medio bat irratia izan da, ez du esan nahi, pertsona gorrek medio horretan ere ahotsik ez dutela izan behar. Orduan, zentzu horretan, planteatu dugu, nola izango litzateken pertsona gor bateri irrati elkarrizketa bat, eta hori aigea momentutan garatzen. Hori da bai, irratia ere egokitu daitekelako, askotan pentsatzen dugu, sekaso desgaitasunen bat daukaten pertsonak direla beti egokitu bardiranak, baina gizarteak eman barko luke urrats hori. Eta ondorio zentzuleok gaurko naiz erratiko azarna solidario honetan, esan bezala Aitor Bedialauneta arrate daukagu gurekin. Bera, pertsona gorra da, eta gormutu hobeto esan da, eta Euskal Gorrak elkarteko presidentea, esango dugu baitere berarekin gaur elkarrizketa hau edukitzeko interprete baten laguntza edukiko dugula, eta azaldu nahi dizuegu entzulok, guk galdera egiten dugunean, gurean dugun itzultzaile edo interprete honek lehenik zeinu hizkuntzara itzuliko duela. Ondoren, elkarrizketatuak Aitor Bedialauneta lagunak bere erantzuna emango du, eta interpreteak erantzun hori ahozko hizkuntzara ekarri beharko du irratsaioaren entzule guztiek jaso ahal izan dezaten. Hortaz, sumatuko duzue isiluneren bat tarteka, baina jakizue isiltasuna komunikatzeko bidea ere izan daitekela. Aitor, neko nizuke lehen galdera helarazi, konta iguzu, mesedez, zein da Euskal Gorraken historia eta zergatik da hain beharrezkoa zuen entitatea? Gonbidapenagatik, aukera emateagatik baita ere irratian gure abotsa hemen ere egoteagatik, eta azkenean Gipuzkoarrek ere entzuten dutenen errasaio hau ere ulertu dezaten zer esan nahi den pertsona gorra izateak. Beti pentsatzen dugu aniztasun handiko gizarte bat gerala, eta horrek ere aukera ematen digula hemen hitz egiteko. Euskal Gorrak 1978 urtean sortu zen, baina federazioan dauden elkarteak aurretik sortu ziren. Elkarte mugimendu hori aurretik sortutakoa da, zergatik. Azkenen gure beharra komunikatzeko beharra zelako. Pentsatu behar dezute pertsona gorrak bere herrietan bizi zirela, baina isolatuta. Eta behar zutela toki bat beraien artean hitz egin eta komunikatu ahal izateko. Horregatik sortu ziren lehen bizi pertsona gorren elkarteak, eta denborarekin elkarte guzti horiek sortu zuten gaur egun Euskal Gorrak dena. Federazio bat. Eta zertarako federazio bat, hemen gaudela esateko, ez gaudela horri izkutuan, gizartearen parte gerela baita ere, gure hizkuntza, zein hizkuntza, gutxitituako hizkuntza hori ere hemen dagoela, eta aldarrikapenak ere gure elkartetik egiten direla baita ere. Zentzu horretan, Aitor, zergatik usten duzu zentzu horretan, zer gertatuko litzateke kasu honetan Gipuzkoan, zue bezalako erakunde bat egongo ez balitz?
Bueno, momentu honetan ez genuke interprete bat izango. Eta zein hizkuntza agian ez litzake erabiliko. Eta pertsona gorra galduta ibiliko litzateke, ez? Eta beraien eskubideak ez litzateke bermatuko. Horrek esan nahi du, egunero bere bizitzan oztopo pilo bat izango lituzketela. Nik hemen egoteko aukera daukat momentu honetan parte izan aitekela, gizartearen parte, nire zein hizkuntza erakusten, nire identitatearen zein hizkuntza eta parte hori ere erakusten, baino parte hartu dezakedala edo zein tokitan. Nire lehenengo oztopoa komunikazioa da, eta bakarra esango nuke, eta informazioa jasotzeko modua ere zailagoa da niretzako. Pertsona gorrak beti gelditzen ga sentsazio arraro batekin, ez dugula informazio guztia ulertu edo jaso, zalantza momentu horretan gelditzen gara beti. Eta gure lana Euskal Gorraketik eta gure elkartetatik da zein hizkuntza zabaldu eta edozeinekin komunikatu ahal izatea. Eta edozein egoera egori berezi batean, interprete bat erabili ahal izatea, baina gure eguneroko bizitzan ez interprete baten menpe egotea, zein hizkuntza erabiltzea edozeinekin. Horrek zesan nahi du, sentsibilizazio gehiago egin behar degula, erakutsi egin behar degula gure zein hizkuntza, eta erakutsi dezala zein hizkuntza ez edo zein pertsonak. Guretzako ere hori oso garrantzitsua da. Pertsona gor bat izan behar duela, prestatuta dagoen pertsona bat, profesional bat, zein hizkuntza irakutsi dezakena, eta hori bere lan hori ere baloratu egin behar dela, eta erabili baita ere gizartek zein hizkuntza ikasi dezan. Eta mantentzeko baita ere zein hizkuntzaren maila eta bere kalitatea baita ere. Ez da galdu hori ere. Azken galdera bada, nola lagun dezaketen orentxe bertan elkarrez eta hau jarraitzen ari diren entzuleak, baina eman dizkiguzue dagoeneko zenbait gako Aitorrek elkarrezetaren hasieran aipatu digu nola oraindik ere gorrak diren pertsonak baztertuak egoten diren nolabait gizartearen zati handi baten aldetik, eta gakotako bat aipatu diguzue gizarte honetan, euskara, gaztelania hauek ikasten ditugulako txikitatik, baina gero gure bizitzan zehar ingelesa, hortik kanpo ere alemaniera, frantsesa, azkenaldian txinera bere ere oso ohiko bilakatu da. Baina askotan gertu ditugu pertsona gorrak eta ez zaigu bururatzen askotan zeinu hizkuntza aukera bat izan daitekenik. Hortaz galdetu nahi dizut Aitor, gu entzuten ari diren pertsona horiek nola lagundu dezaketen, eta zalantzak baldin badituzte edo interesa baldin badute zeinu hizkuntzarekiko, zer esango zenieken? Galdera oso nada, guk oso garbi daukagu zein hizkuntza aukera badala. Aukera bat, eta guk Euskal Gorraketik hori lantzen degula, eta ikastaroak ematen ditugula, maila ezberdinetan zein hizkuntza ikasteko. Zuk esan dezun bezala, askotan gertu dauden pertsoneri ez diogu kasorik egiten, juten gara ingelesa, frantsesa, txinetarra ikastea, eta ez dago ikusten ondoan dagona, ez? Baina zergatik gertatzen da hau, zeinu hizkuntza ez delako ikusten hizkuntza bat bezala. Ikusten degulako laguntza bat bezala, erraminta bat bezala, baina ez hizkuntza bat, eta hori da arazoa. Arazo nagusiena, eta gure lana da hori zabaltzea. Zeinu hizkuntza 2007 urtetik legalki hizkuntza bat kontsideratzen da estatu mailan, eta hori zabaltzen ari gera baita ere. Eta federaziotik beti esaten dugu, pertsona gor guztiak ez dakitela zein hizkuntza. Hori ere garbi utzi behar degula. Parte bat dela baita ere. Azkenean entzumen desgaitasuna duten pertsonak, pentsatu zazue, pertsona bat adinarekin entzumena galdu dezake, istripu bat izan dezake, gaixotasun bat, eta entzumena galdu heldua izan da. Eta horretarako baita ere, azpititula beharrezkoa dira, bukle magnetikoak edo zintokitan beharrezkoa da, batzutan eskatu behar da komunikazioa bakarkakoa izatea eta toki isil batean pertsona gorrorrek entzun dezan zein hizkuntza ez dakielako. Azkenean, gor komunitatean ere badago dibertsitatea handia, eta parte batek zein hizkuntza erabiltzen du, baina beste batek ez, eta hori ere kontutan izatekoa da baita ere. Horretik esaten dut oso garrantzitsua dela, zein hizkuntza ikastea ondo dagola, baina jakin behar degula lehen bizi, zer esan nahi duen pertsona gorra izateak, zer esan nahi du entzume desgaitasuna izateak, zer esan nahi duen, da gure bizitzan nola egokitu behar dugun hortarako. Eta beti esaten dugu pertsona gorrak edo entzumen desgaitasuten pertsonak, esan behar dutela nola sentitzen geran. Eta ez edozien pertsona entzulek.
Eta inoiz ez gure partetik. Beti guk izan behar degula, guk gure hautsa izan behar degulako beti. Guk izan behar dugu, lehenengo pertsonan nola sentitzen geran eta zer eskatzen dugun. Azkenean, pertsonagorrak gure elkartearen representatea dira, eta nire kasuan baita ere, ni pertsonagor bezala ere hemen nago, baina nik hitz egiten dut, ez beste batek nire ordez. Eta beti eskartzen dugu, gizarteak guri ere laguntzea, baino protagonismoa beti pertsonagorrak ere behar esaten dugu. Zergatik, gaitasuna daukagulako baita ere, bestek bezala. Zuen eskubidez jabetu eta eskubideak aldarrikatu. Hori da. Ba, Elena, ez dakit zerbait gehiago nahiko zenuken erantzi benetan interesgarria izaten ari den elkarrezeta honi. Ba, nik uste gauza guk Euskaldunok badaukagu hizkuntza minorizatu bat izatearen sentibera, eta ikuspuntu eta empatia hortatik ikusi zenolako gabeziak aurkituko dituzte gure kaso honetan gogor hizkuntza hitz egiten dutenak, eta kaso beste mediotan eta administratiboki eta hizkuntza eskoletan eta horrelako mediotan ere aukera egon beharko litzateke gero eta hedatuagoa izatea hizkuntza, pentsatu dezakegu, aldanbeneko gizona gure aitona-amona edo akaso kalean aurkitzen dugun pertsona bat momentu batean lagundu behar diogula, eta lehenengo hitza euskeraz egiten dugun bezala ere, lehenengo hitz hori ere hizkuntzan, keinu hizkuntzan izatea ere ez litzatekela tontakeri bat izango, behintzat galdetzeko ondo zauden edo ez. Eta zentzu horretan, eskertu, gure aitorri, etorri izana, eta hemen, baita ere erronka hartu izana, eta esan, ahotsa ingo dugu eta irratian. Nola ingo duzu irratian? Ingo dugu irratian, aukera dagoelako, eta errez, ere ikusi dezakegu gero eta gehiago ikusten ari gea, nola baloratuko zenukete guain agertzen diren, keinu hizkuntzako interpreteak, zenbait programetan eta telebistetan gehien bat, hor jartzen diren, ikonotxo bezala, lekutxo txiki horiek, ez dakit azkenean hori irakurtzeko ni egoten naiz pendiente, baina ez dakit gai izango nitzateken hori benetan irakurtzeko. Euskagorrak sortu zanean, bere momentuan ez zegoen azpititulorik, hitz egiten egean 1956 urtean, eta hori izan da, aldarrikapenengatik lortu deguna, ez? Geroz eta ikusgarria izatea, protagonistago izatea, eta azpitituluak eta zein hizkuntzako interprete izatea pantailan. Oain zein da gure eskaera edo aldarrikapena? Kalitatea. Zatik askotan gertatzen zaigu, azpitituluak ez diala ondo egiten, berandu ateratzen dirala, esaldiak ez daudela ados, gaiarekin bat ez dut jostela, edo interpretea jartzen dutela, eta interpretari ez dugu ulertzen. Bazakigula zertaz hitz egiten ari den, edo behintzat telebizan ikusten ari ganera ez dijola batera interpretak esaten duenakin. Zeinek koordinatzen du hori? Pertsona entzule batek, zein hizkuntza ez dakin batek ikusten duena pertsona bat eskuak mugitzen ari dena. Hori da arazoa. Eta guretzako oso garrantzitsua da gurekin kontatzea. Azkenean gu hemen gaude, hortarako gaude, eta guk esatea hau ondo doa edo ez. Horregatik beti esaten dugu Euskalgorraketik lan egin behar dugula momentu honetan kalitatea baloratzen ikusten, eta baloketa serio batekin, eta zein hizkuntzako interpreteak ondo egiten duen edo ondo ikusten diren edo ulertzen diren edo ez, eta azpititulekin berdin. Baina egia da, geroz eta zabaldugo dagola gizartean zein hizkuntza, azpititulak eta geroz eta gehiago ikusiko dituzuela, baina ez dela nahikoa. Horrainik lan asko dagoela egiteko, eskoletan zein hizkuntza erakutsi behar da. Arazo zein da? Eskoletan zein hizkuntza erakusteko, zein hizkuntza dakien pertsona batekin inbarko lukela? Guk horiek ez dugu hartzen izan barko dukela, edo zein pertsona, ez dakit, edo zeinek euskera dakienak euskera erakutsi dezak eskola batean? Ez da. Profesional bat izan behar du, ez da? Euskal filologia egin duen norbait, edo antzeko ikasketaren bat, eta zein hizkuntzarekin ere berdin gertatzen da. 10 zeinu ikasita, ezingo luke zein hizkuntza erakutsi. Eta hori ere gure aldarrikapena baita ere. Azkenean, geroz eta gehiago zabaltzeta ikustea, esan nahi du baita ere kalitatezko zerbitzu bat ematea. Zuk esan dezunean gaur goiz egun hon, eta oinarrizko zerbitzua zeinuak jakitea ondo dago,
baino hezkuntzan hitz egiten ari garanean, edo Osakidetzako kontsulta batera jutean, edo lanera juten bagera, gai delikatuak diranean, edo epaitegira joan behar balin badegu, gutxi gora berako zein hizkuntza batek ez digu balio. Behar deguna da, ondo egiten duen zein hizkuntza, ondo egiten duen pertsona bat, ez da? Hortaz, urratsak eman dira, urratsak are gehiago eman behar dira, eta zentzorretan makulu diren laguntzaileak, espazioak behar dira, eta gaur Aitor Bedialauneta arrateri esan nahi diogu, hemendik aurrera, nahi duen espaziori topa dezakela gurean naiz erratian, erronka bezala ipatu dugu elkarrezetaren hasieran izango zela gaurkoa, erronka kaso bai, baina batez ere guretzako onuragarria, ikasketa prozesu txiki bat eta begiak irekitzeko baita ere aukera izan dugula. Hortaz, entzuleok esandakoa, gaur gurean Euskal Gorrak Federazioko lehendakari presidente Aitor Bedialauneta Arrate eduki dugu. Plazer utxa Aitor, eta nahi duzun arte, geure aldetik ere, urrats, aipatu ditugun urrats horietako batzuk ematen aleginduko gara, edo behintzat, hoi defendatzen duten pertsonei, eskubidei defendatzen duten pertsonak kontuan izango ditugu. Mila esker. Eskerrik asko zuei baita ere. Eta guztiz, eta beti esaten dugu toki polillo atera etortzea, eta ondo jasotzen zaituena garrantzitsua dela baita ere. Mila esker benetan.